Erauzi ekoiztu erabili bota. Erauzi ekoiztu erabili bota. Erauzi ekoiztu erabili bota. Zaborra. Erauzi ekoiztu erabili bota. Erauzi ekoiztu erabili bota. Taberriz. Erauzi ekoiztu erabili bota. Erauzi ekoiztu erabili bota. Azkida. Erauzi ekoiztu erabili bota. Azkida. Zirkuluaren bilagoaz, ekonomiaren ertzak borobilduz, natura inspirazio iturri dugula. Gaur, zientzia puntxu-puntxuan, ekonomia zirkularra. Zientzia puntxu-puntxuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaio zuiaten adimenari. Gero eta natur baliabide gutxiago ditu planetak. Ados? Agortzen ari dira. Lur osoa zabortegi bihurtzen ari gara. Zaborra metak non nahi? Nola nahi? Kontsumoan oinarrituta dago gure gizartea. Erosi eta bota. Berriz erosi. Bota lasai. Emisioak goruntza. Bioaniztasuna behera. Eta naturan oreka usten ari gara. Desoreka. Ongi etorri gurera, entzule. Natxo Irigoien Nafarroko Unibertsitate Publikoko ingeniari doktorea dugu gaurkoan sukaldari lanetan. Bueno, nire izena Natxo Irigoien Iriarte da, Iruñekoa naiz, eta azkenengo 25 urte saritu izan naiz irakasle bezala Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Nekazarien eskolan, eta nire jarduera izan da irakasten nekazaritzaren inguruko gauzak, guru giroarekin lotura duten gauzak. Gerkuntzan aritu izan naiz azken bolada honetan ekonomia zirkularraren izenapean sartu egin ditugun kontzeptu asko eta askoetan. Eta gehien bat ekonomia zirkularraren biribil biologikoan. Ingenierioak egin behar dugun lana da gure ingenio, gure burua erabili gaur egun dauzkagun arazoi aurre egiteko, ez? Beste batzuk esatu dute ingenieria ingenier, motorretik datorrela, baina niri gustatzen zait ingenioarekin, ingenio hitzarekin lotzea. Eta bai, azken finean ekonomia zer da? Pues ekonomia da gure etxearen baliabideak kudeatzea. Eta hori da ingenieriok egiten dugun lana. Ekonomia zirkularra zer den azaldu aurretik, egun indarrean dagoen eredua, ekonomia lineala, zertan datzan jakin nahi dugu. Ekoiztu erabili bota lerro zuzen hori, zertan oinarritzen da. Sistema honek funtzionatu egin du urtetan zehar eta mendetan zehar, kontsumitzaile gutxi ginenen neurrian. Baino, gertatzen ari dena da, populazioa goratzen ari dela modu esponentzial batean. Nia gorlatzen ez adibidez, ikasten nuenean, 4.000.000.000 biztanle ginela, eta hemendi gutxira ja bikoiztuko dugu. Kopuru hori. Eta ez bakarrik hori, baizik eta lehen garai batean jendea oso gutxirekin bizi zen, baino gaur egun populazio 8.000.000.000 horiek erdia gutxi gora bera konsumo zoro honen gurpilan sartu egin dira. Eta ari dira erauzten, eraldatzen, konsumitzen eta botatzen. Honek ezin du aurrera jarraitu. Ezin du aurrera jarraitu gure baliabideak mugatuta direlako. Egia, petrolioarena adibide garbia dugu. Baina badira beste batzuk. Eskutan duzu mugikor hori adibidez. Adibidez, pues gure telefono mugikor batean edo gure ordenagailu batean badira material pila bat, mineral arraroak edo gai arraroak izendatzen ditugunak, eta horiek oso leku zehatzetan eta kantitate urritan sortzen dira. Orduan ze gertatzen da presio ikeragarria handia dagoela baliabide hoien gainean eta sortzen ditu arazo handiak. Sortzen ditu ingurugiro arazoak, sortzen ditu ekonomia arazoak, eta gero eta material horiek garestiagoak dira, kalitate eskasagoa daukate, eta gizarte arazoak sortzen dituzte. Eta enpresak haien artean eta podereak lehiatzen du, hoien kontrola izateko. Eta handik datoz, pues, gaur egun ezagutzen ditugun, gerlak eta horrekin lotuta dauden migrazioi zera efektuak. Eredu linealak marra zuzen horren bi muturretan arazoak sortzen ditu. Geroz eta natur baliabide gutxiago geratzen da batetik. Bestetik, beste muturrean, alperrik aldutako material nahaspilak, zaborrak, sekulako arazoak sortzen dituzte gainera. Ondorioak berriz, gurean ditugu.
klima larrialdia gutxi ez balitz, 2020 garren urteak osasun larrialdia utzi digu. Koronavirusak zartako ederra eman digu. Baliabidek mugatuak dituen lur planeta honek ja seinaleak bidaltzen dizkigu. Seinale argiak, aldaketa klimatikoarena da horietako bat, argi eta garbi, planetak dituen baliabideak berriztatzeko ahalmena gainditu egin dugu, eta horrela ezin dugu jarraitu. Baina badira beste seinale batzuk, biodibertsitate galera ikaragarria, eta baita ere adibidez pues pandemiarena, ez? Gaur egun danok pairatzen ari garen pandemia honekin zeharo lotuta dago. Gure jarduerarekin, gure konsumo zoro honekin, planetaren oreka hautsi egin dugu. Baina askotan, biologikoan, ekonomikoan, klimatikoan, fisikoan, eta horrek bere ondorioak ditu, eta ondorio horiek gure gainera bultatzen ari dira. Jakin min handia dutenentzat, Adimen Erneko jendearentzat, zientzia puntu puntua. Maite dugu maite, hor barrena galdetzea ere, ba aldakizu zer den ekonomia zirkularra? Oraintxe daukagun sisteman, Indian ume batek egin duen kamiseta bat erosten duzu hemen, baina erosten duzun dirua ez doa ume horrentzako Indian, doa estatu batuar batentzak. Eta ekonomia zirkularra azkenean da zure ondoan bizi den gizon baten txaketa erotzen duzunean, eta txaketa hori egin du bere herriko ardiek egin eman dioten artilarekin, eta zuk ematen diozun diru hori berak bera erabiltzen du ondoan ere bizi den okinari opil bat erosteko. Nik ikusten dut ekosistema txikiak bezala eta beraien artean ondo funtzionatzen dute. Ditugun errekurtsuak behin erabilita berrerabiltzeko modua bilatzea da, eta behin da berriz errekurtso berdinak erabiltzea, edo orduan uste dut zinbestekoa dela ekonomia zirkularra gaur egun, eta nahi edo ez llegatuko dela ze kurtsoak ez dira buka ezinak. Eta ekonomia zirkularrak babesten duena edo defendatzen duena uste dut badela errekurtso naturalak ez agortzeko, behin eta berriz berdina erabiltzea. Hau da, orain dugun ekonomian erabiltzen dugu zerbait eta ja ez zaigunean gehiago balio, botatzen dugu. Eta ekonomia zirkularrak modelo honek defendatzen duena bada ez errez botatzea baizik eta behin eta berriro dena birziklatzea. Modu honetan ez ditugu errekurtso naturalak edo ditugunak agortzen eta bada produzitzeko modu jasangarria bat. Zientzia puntu puntuan, Nupen podcasta. Beste eredu ekonomiko baten aldeko apostua egiteko agindua eman digu Europako Komisioak. Ekonomia zirkularra akulua da eraldaketa hori bultzatzeko. Zein dira bere osagaiak? Lehenengoa, konsumo sistema aldatu. Konsumo sistema edo forma aldatu behar dugu. Aldatu behar dugu nola konsumitzen dugu. Ta planteatzen dena da, pasatzea produktua konsumitzeaz, zerbitzua konsumitzera. Zerbitizazioa deitzen dutena. Balduzu taladronik etxean. Bere ala ulertuko duzu zertaz ari den Irigoien jauna. Pues gehienok daukagun taladro bat. Zenbat erabiltzen dugu taladro hori? Zenbat mineral eta zenbat energia konsumitu eginda taladro horiek ekoizteko? Behar dugu taladro bat izan etxean? Erabiltzeko bakarrik ordu erdi bat urtean? Ez altzen hobe izango izatea taladro profesional on bat gutxi konsumitzen duena, ongi diseinatuta dagoena eta bere lana ongi egiten duena, baino erabilera mankomunerako, hau gure baserritan beti egiten zen. Eta kultura hori galdu egin dugu, eta pasatu gara gauzak mankomunean egitetik, eta gauzak zera elkarlan egitetik, pasatu gara gauzak konsumitzera. Zergatik, dena diseinatuta dagoelako, gure gizartea funtzionatzeko konsumoan oinarrituta, gauzen konsumoan. Sortzen ditugun hondakinak murriztea da beste helburu bat. Zaborra bera dugu arazoa. Eta hortan martxan jarri dira Europako erakundeak, batez ere zabor gutxiago sortzeko eta hondakinak birziklatzeko neurriak dira indarrean. Zorionez, Europar Batasunak badirudi bustitzen ari dela Eurifin honekin, ez? Eta zenbait aldaketa hasi dela egiten. Zerekin sartu da? Hondakinekin. Errezena zelako, bai? Baina hondakinen zera, materialen, ekonomia zirkularren materialen irterak hasi da mozten, hortarako hondakinen zuzen arauak eta hori guztia, zelburuarekin,
hondakinek sortzen dituzten kutsadurak iritzeko, bueno, neurri handi batean bai, baina gehien bat zelburuarekin. Sortzeko aldaketa handi bat sistema ekonomiko osoan baliabide gutxiago hartu behar izateko naturatik. Baliabide horiek ez dauzkagulako. Biznis hori agortzen ari da. Ekodiseinua beharrezkoa dugu. Gauzak diseinatu behar dira modu mugagabean erabili ahal izateko. Besteak beste, akabo zaharkitze programatua. Gauzak nola diseinatzen diren goitik bera aldatu behar da. Diseinatu behar dira gauzak modu mugagabean erabili ahal izateko, konpongarriak izateko, elkartrukagarriak izateko, berriztatu ahal izateko irizpideagoek kontutan hartu behar dira. Ekonomia linealean bilatzen duguna dira merkatuak, konsumitzaileak. Enpresek zer nahi dute? Ego Amerikan daude 400 milioi konsumitzaile. Hori da ikusten dena. Orduan, gaur egun dauzkagun joku arauekin, ekonomia linealak sortu dituen joku arauekin, enpresa batek irabazpenak izateko zer behar du? Konsumitzaileak, kontsumitu, baliabideak suntxitu eta hondakinak sortu. Hori da aldatu behar dena. Hori egiteko zer asmatu zuten, obsolescencia programada, baino lehenagotik moda asmatu zuten tekstileko enterpresek. Ja, arropa ona zen, baino jarraitzen zuen bere funtzioak betetzen, baino orduan esatzen zuten, ezke hori da iazko moda eta orduan beste berri bat erosi behar zenuen. Orain ja hori gainditu dute, ja moda ez da garrantzitsua, orain egiten duten nada oso kalitate eskaseko produktuak. Orduan, modaz pasatu baino lehenu apurtzen dira. Jazta. Errezago, egin dute, azeleratu dute. Aldaketa lortzeko Europak hainbat neurri ezarri ditu. Arauak aldatu ditu. Eta aukera da, aukera enpresa ertainendako eta txikiendako. Joku arauak aldatu egin dira. Joku arauak berriak direnez, enpresa batek irabaziak izan nahi baditu, pues moldatu beharko da baldintza horietara. Lehendabizi moldatuko direnak, pues aurre hartuko dute eta abantaila egingo dute horrekin. Horregatik nik uste dut hau dena dela aukera, sekulako aukera lanpostuak sortzeko, enpresa berriak sortzeko, eta gainera ekonomia zirkular honetan aukera zabala da enpresa tikientzako, ertainentzako, bertako enpresentzako, zeta enpresa handiak oso eroso daude ekonomia linealean. Ekonomia linealera moldatu ziren eta egokitu ziren. Bai? Orduan hemen, zera, joku arauak aldatzean aukera ikaragarri handia sortzen da. Gero ez da bakarrik Europako zera, irizpide bat. Hemen daude baita ere garapen sostengarrirako helburuak hau bera esaten digute. Diskurtsoa da berdina. Bai, ikusten dutelako ja ez bakarrik Europak egin du erreflexio hori. Baina ezken Nazio Batuen erakundeak egin du erreflexio hori mundu mailan. Orduan, beste planetarik ez dugu. Orduan, Jarlet. Oreka naturala hankaz gora jarri dugu. Eta neurri zorrotzak hartu ezean, planetari egindako kaltea konponentzina izango da. Hortarako ekonomia sistema osoa aldatu behar da. Konsumoa birpensatu behar dugu. Bidaiak, merkantzien garraioak, elikadura, materialak. Zientzia puntu puntuan. Teoremak gozagarriz maneiatuak. Ekonomia zirkularraren funtsezko osagaiak zein dira? Konsumaldaketa, diseño eta elkarlana. Nola nahi duzuzuk ekonomia? Burburrean, pilpilean edo labean? Modu askotara sukaldatu daiteke, eta ez dago errezeta bakarra ekonomia zirkularra lortzeko, baizik eta asko. Ta nola zerritzatuko zenuke zuk puntu-puntuan? Pues bakoitzaren beharren arabera. Ez dago errezeta orokor bat guztietarako balio digunik, baizik eta bakoitzak badituela bere beharrak. Eta batzuk nahiko dute gutxi egina, gordinik, beste batzuk puntuan eta beste batzuk oso eginda. Saltzarik beharraldu ekonomiak? Zirkularra egiteko. Bai, behar da saltza asko. Zeta hori izan behar da zerbait dana bustitzen duena modu transbertsal batean. Genero ikusmira bezala, izan behar da zerbait transbertsala, eta esparru guztiak busti behar ditu eta atzarako saltza behar da. Ze bisigarri botako zenioke gure gizarteari zirkulare eruntz egiteko? Informazioa, honen konstiente izatea, bai, gehien bat hori, informazioa. Natxo Irigoien ingeniaria eta ekonomia zirkularrean aditua. Esker mila anitz. Erauzi, ekoiztu, erabili, bota, ahaztu, eta inglesezko 10 erreak proposatzen zaizkigu.
hauexek zirkuluaren baitan jokatu behar ditugun aditzak. Baztertu, birpensatu, murriztu, berrerabili, konpondu, berritu, birmanufakturatu, berregin, birbizikleatu, energia berreskuratu. Ez ahaztu, amaia da hasiera, izan ongi. Zientzia puntu puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.